orain da gure tenorea. Euskal Herri askea, elkarrekin egiteko bidea eraikitzeko. hitzak ez du baliorik belauniko, gure baitan diren mugak askatzeko. Euskal Herri askea, elkarrekin egiteko bidea eraikitzeko. gazteri honek izan nahi du buru jabe. Orain da tenorea, unea heldu da, gurea egiteko eta gure modura. Itzen trukaketa, kate urraketa, idei metaketa, da behar denura. Ate bat irekitzea ez da bestea, estea sortzea ez da zerotik astea. Ametza harra, ilusio gaztea, Euskal Herri askea. Prozeso bateri gu gaudeso, batzuk lasai da biz baina presoak beti preso. Nola izango nizateari utzik gabe, gazteri honek izan nahi du buru jabe. Nazio bezala batuta, orain hartukatuta, buruarekin borroka egin dezagunta. Sistemaritzatzita, bideak eraikiz gazteen dinamika. Orain da gure tenorea, elkarrekin egiteko bidea eraikitzeko. Orain da gure tenorea, gure baitan diren mugak askatzeko. Orain da gure tenorea, elkarrekin egiteko bidea eraikitzeko. Orain da gure tenorea, gure tenorea, gure tenorea. Markatu dira gaztekiko, neurriko estereotipo tipiko, baterako baldintzak, jakintzak bidera ditzala gure ekintzak. Hitzak ez du baliorik belauniko, begiko ez ditugun betiko, gauzekin kritiko izateko egin gaitu bizitzak. Muga gainditu dezagun lagun onartu ditzagun, hainitzen ideiak eta ideia anitzak. Gelditu une batez, hartu arnasa, hemen gazteta bertzale izatea ez da erraza. Segi sinisten, ez galdu indarra, inoiz baino gehiago dago elkartu beharra. Gure bidean dauzkagun esiak, denak apurtzeko gai garagu. Behin da berriz lurretik altza den herriak indartsuago egingo gaitu. Orain da gure tenorea, elkarrekin egiteko bidea eraikitzeko. Orain da gure tenorea, gure baitan diren mugak askatzeko. Orain da gure tenorea, elkarrekin egiteko bidea eraikitzeko.